Duela urte bat, eh, baltsan elkarteak sekatzen zuen uh, eh, norabide aldaketa bat, eta noren gana etorri ziren, noski, nere gana, bai. Bai, hafet, pentsatu nuen garaian zesantza, eiena, e, janai dut. Justu nere azendan zilo bat atxemaitea, ez da bat ere egez, bena, justu garaian bukatu nuen... Eh, Sangaieko operaren beh eta Guggenheim urdai bai proiektua etzen nora indikasi. Beraz, bo, egia da, eh, garaien pentsatu nuen, zer dut irabazteko hemen, bena nora bai eh? sentimendu horiek, desafioak ez, eh, Euskararen erabilpena bultzatu, uh! edo, edo Euskaldunen eh, nortasuna definitu, Da, ah, hori da, hu hu hu. Bai, bai, badakit. zirazu ezagutzen zaitut. Beraz, beraz, hasi ginen duela urte bat. Eta itzaldi honekin gure prozesua bukatuko da. Eta bai, ikusten zaituztet, fiskat beldur. Bai, amatxo Adrien, laster joanen da. Bainan presiste zinez Be, tresna guziak berriz ikusiko ditugu orain, beraz, ezkezkatu. Gauza bakarra, hor eh, or ne hor nota ikartzen. <laughs> no, fe, den soa izanen da, nahi dut. Eh, ez dakit, be, film, filmatzen duzu, Bikain, bikain, atxiki hori, eh? Historikoa izanen da. Ba, bikain. Beraz. Duela urte bat, baltsaneko ekin hitz egiten, ulektu nuen, kezka nagusia zela, zein jende gutik irakurtzen duen euskeraz. Datu batzuk. 2008an, Elkar Fundazioak egin zuen inkesta bat, eta erakutsi zuen, eun, Euskaldunen euneko amaikak irakurtzen zuela bakarrik. Euskeraz, zen eh, diot. Erregularki euneko seiak, eta noiztenka egun, euneko bostak. Eta zenbaki horiek, bi mila eta emezortzikoak dira. Ez da, ikerlan behiagorik. Ofizialki. En bada, bena, Elkar Fundazioarekin itzegin dut, eta erabaki dugu ez ateratzea. <laughs> Euskaldunen morala janik sobera balazen, eta justuki idazleen eta sortzaileen depresioak ez zirela sakondu behar. Beraz, gure artean ejanen eh, dugu zenbakiak direla. Ados, beraz. Um, uh, bi kakotxe 6 milioi gira Euskaldunok. Beraz, euneko seiak egiten du. Ok. Um, uh, eun, eta beho eta ama sei mila pertsona. Bi mila eta hogeita batean, mila bosteun eta iruro goita, iru liburu atera ziren ateraziren Euskeraz. Beraz bat beste, liburu bakoitzak eun irakurle ditu, edo izan behar lituzke. Zenbaki baki esker, ez dugu deus ikasten. Jente gutik irakurtzen du euskeraz. Bo, pena da, bortitza da, baina hau da, egealitate gordina. Beste manera bat zenbaki horiek irakurtzeko, izan daiteke, jatea behar bada, gure egitipi sortzaile gehiagi badela. Baina nez, nik ez dizuet sekulan hori ejanen, ekoiztu behar duzue eta oraindik gehiago eta ongi ekoiztu behar duzue. Saldu behar da, erosi behar da, dirua mugitu behar da, euskal biznesa bultzatu behar dugu! bai! Hori da, hori da behar dugun jajera, bikain. Beraz, santza duzue, estatu batuetako anaiz, eta hor duan, bizneza, odolean daramat. Best zeleg bat nola egiten den azalduko dizuet. Beraz, lehenik eta behin, Euskal idazleak, kanpora. No, no, eh, uh, Atze jira, atze jira. Eta Kirmen Uribe Nuiorken, Joseba Sajionandia Kuban, pe justu jakin Sajionandia sartu denetik ez du liburu bat ere saldu. <laughs> Hor oh, usten dut. Ala. Beste ideia bat airean, hori da, yeah, ongi segitzen du. Super. Beraz gero, Gaia. Gaia importantea da eta uste dut oroko jean, problema tipi bat dugula uh, gaiekin euskal literaturan. Bai, zet den euskal harima. Sorginkeria, terrojismoa, egimina, askida. Horain, sex, drugs and rock and roll, babies! Nola nere lagun markek erten duen bezala. Mark, Zuckerberg. Arriskutsuena <laughs> da, arriskurik ez hartzea. Bai, polita da. Mila esker mark bidea argitzea Orain zuen txanda da, nire lana bukatu da orain. Beraz, maitiak, hala, ongisegi. Eta bereziki, Euskal Tzale amoratuak, jakin, Ogoita amasei argitaletxe elkartu direla eskaintza kultural paregabea sortzeko, beraz eh, euskal kultura sostengatu nahi bat duzu, eta nola bait nere pizina pribatua ere bai, joan, gozatu, eta batez ere hori da, eta batez ere erosi. Adrian Berkson Johnson, Ultradikal Komunikazio Agentzia.